Kultura eta euskera, udako balorazioa, nazioarteko eventoak, jasaldia, maostaldia, esate zen duten, hau desastroa izango zala, bildu balima zeon gobernuan. Ba, rekor, datos rekor izan duia. Ta hauek ere, badakiula kudeatzen, esan nahiko honek, nunbait. Azte nagusia oso ondo junda. Danak esan dezue gaina, estropadak ere bai, euskal jaiak, auzo eta herrietan ere esfortzu bat egin dugu. Ordutegia zabaldu india pixka bat, azpigituretan lagundu diegu sekulan baino gehiago. Euskera, esan genuen, patronatua sartuko genula udaletxean. Eta sartu dugu, eta gero eta presentzi gehiago dake euskerak. Eta laguntzak, geho eta hundilagoak izatea nahi genuen. Komertzioak eta euskalduntzeko eta euskara erabiltzeko kanpainak orditugu. Euskarak erabiltzen duten medioak laguntzen nahi geha. Antzerki euskaraz, por ejemplo, hiru aldiz gehiago izan ditu ikusleak. 2016 izan da foro bat adostasuna lantzekoa. Ni ustez oso polita. Fundazioa lortu dugu osatzea, konpromiso ekonomikoa lortu dugu, instituzioen artekoa, eta parte hartzea geho eta hundilagoa da da. 2016 gure apostua da, ez du inor zalantzan jarri beharrik. Hemendik, azte gutxita, EASO eraikina jungoia gaina, beak horrela eskatuta, eta ikusten dalako inguratzea jende hiritarren gana, hobedala olako proiektu bat. Tabakaleran, ez zuen inor sinisten, guri txiginan ean, erortzen utzi behar genuen, edo apostu egin behar genuen sortzaile fabrika bat eukitzeko Donostian. Ba, apostu egin genuen, obra martxe jarri, eta 2015-eko ekainako tabakalera bukatuta egongo da. Zuzendari eta kudeatzaile berriak ditugu. Kutxa implikatu genuen, presupuestua jetxin genuen, hoi bai, Madrilgo ministerioak 1,7 milioi zor ditu. Ta kultura bertakoei, protagonismo gehiago eman nahian, ibiliga, gabiltza eta jarraituko dugu. Bertakoak aukera gehiago ukitzeko bere zorkuntza erakusteko Donostian, hori bai, interkulturalitate aldekoa geha, eta evidentemente kanpokoak berriro ere, zitaz egitzen, ekartzen.